Apirilaren 19an Intxortako erresistenteen egun ospatuko da Elgetan. Intxortan borrokatu zuten gudari eta milizianoei omenaldi egingo zaie bertan. Apirilaren 19an denok Intxortara. Mondraitz taldearen ametsa egi bihurtuko da Domekan. Udalatx erreferente izango duen mendi lasterketa 9etan hasiko dute herriko plazatik. Desnibel positibo hartuko dena lasterketak 1300 metrotakoa izango da, eta hori, goizeko 9etan ekingo gotza hemen herriko plazatik, Meatzerrekara joango da San Cristobaletik, bertatik udalara igo, udalaitzettik besaidera, eta buertan udalatik berriz plazara. Antolatzaileek hainbat datu eman zituzten atzo Ederra Tabernan egindako aurkezpenean. 230 korrikalari, 21 kilometro, 1200 metroko desnibel positiboa eta 4 anoa puntu. Horietako 2 jatekoa eta edatekoa egongo da, eta beste 2 edatekoa. Antolatzaileek bestalde, ibilbidearen gaineko azalpenak eman zituzten, zintekin markatuta egongo da, eta hori errespetatzeko eskaera egin zuten. Ibilbidetik ez irtetzia, markauta egongo da, orduan ez da lehen hau heltziagatik baino, baizik eta ibilbidea doian tokitik seguru hau da, harrisak jausteko arrisku gutxiago egongo dalako, eta gero ingurugirua be ez ondatzeko. 230 parte hartzaileen artean izen handiko korrikalariak egongo dira. Guren artien egongo dela aurtengo kilometro vertikaleko Euskal Herriko txapelduna, Iñigo Lari, baita Imanol Goñi, eta Iñaki Uribe Etxegarria, eta Aritz Kortagarria bestia beste. Eta gero nesketan, Oianak Hortazar, Salomoneko korrikalari xabe gurekin joango da. Antolatzaileak pozik daude lasterketak izan duen erantzunarekin, baina azpimarratu dute lasterketa herrikoia izaten jarraituko duela. Azkenik, boluntarioi dei berezia egin zieten. Domekan, goizeko 7etan hasiko dira antolaketa lanekin herriko plazan.